Euskal rock radikalak oi hartzun handia izan zuen ezkerraldean. Zarama, Eskorbuto eta Parabelum bezalako taldeak bertakoak baitziren. Barakaldokoa naiz eta daukataro obrero, horregatik euskaltegira noan egunero. Oskorriren euskaldun berriaren balada ezin esan aldiz rock radikala denik, baina aizue ezaguna behintzat bada. Goizero, goizero. Bueno, moztu ya, ez? Moztu, hori betikoa. Kontu berdinagaz beti, Eta zuek orduan zer proposatzen duzue? Bueno, erronka berriak. Kontatuko dizueten historioa, barakasikinean nintzen jaioa, labe garaiak, industriaren kea, auzolangilean txuntero eta egitoa. Urteek askar jes egiten dute, simurtzen gaituzten bizipenen truke. Uneek askar jes egiten dute, kordetzen ditugun argazkien truke. Zer da providentzian ondapatua, herriaren herentzia pasadizo ilunak, ezurlizunak, eguneroko saldo. Ongi etorri zikina Barakaldo. Ederra Barakaldo. Aizu, eta nolakoa da euskal raparen egoera? Baitu, bitxikeria moduan kontatu behar dugu herri erdaldunetan kriston indarra hartzen ari duela euskarazko rapa. Adibidez, Barakaldon, Ezkerraldean, Baiona inguruan, Gasteizen. Ezkerraldean euskaldunak gero eta gehiago zarete. Nahiko garaitzarrak bizi izan ditugu, orain somatzen da hainbat ekimen, hainbat jende, orain aukera daude euskaraz egiteko, belaunaldi berriak etorri dira. Eta, bueno, gure inguruko kasuak ikusten dira, nire neskalagunak badarama 12-13 urte euskaraz egiten, euskaraz ikasten, eta bueno, nahiko prozesu luzea da. 13 urte asko da hori, sekulako ahalegina egiten duzu hemen, Bai, ahalegina, eta ne ustez, jendeak ikusi bardona, hemen zailagoa daukagula euskaraz egitea, eta kriston esfortzu bat dela, Eta nola bizi duzu ahalegin hori? Beti labur biltzen dut hau lau ideia edo kontzeptu desberdinetan, Bat, izango zen harrotasuna. Beste bat, ardura. Bestea, aukera eta ilusioa. Kriston lan egin da eta gu horren fruitu gara. Lehen, hemen guztiz debekatuta zegoen euskara, inorketzuen egiten, eta azkenean arro sentitzen naz, beste batzuen lanaren fruituak gara. Euskaraz egiten ari gara Barakaldon beraien lanagatik. Ardura. Nik sentitzen dut pasatu didatela lekuko bat. Testigu bat, korrikan moduan. Tori, testigua. Eta testigua da euskara bera. Euskara. Milurtekoetan bizirik iraun duen hizkuntza bat mantentzea eta gero beste batzuei testigu hori pasatzea be. Ez bakarrik euskaraz egin, baizik eta euskara zabaltzea, Aukera. Euskara ikasteko aukera badagu, eskolan, euskaltegietan, kalean egiteko lehen aukera hori ez geneukan. Eta orduan aukera hori aprobetxatu behar dugu. Barakaldon eta Ezkerraldean. Eta ilusioa? Nire ustez, erdaldunek ez daukaten gauzarik garrantzitsuena eta ilusioa da. Zerotik hasi gara, euskaldun berri bakoitza Ezkerraldean garaipena da, garaipen bat da, eta beraz, kriston ilusioa egiten digu euskaraz egitea taberna baten, lagun batekin telefonoz, WhatsAppean, ilusioa. Nik ere gehituko nioke nortasuna, Azken finean, hemen bizi izan ditugu migrazio prozesuak direla eta olako desarraigo bat bizi izan dugu, Da orain nahiko aukera polita dugu gure euskaldun nortasun hori zabaltzeko, eta guztion ardura da gazte horiek eta belaunaldi berri horiek bebai gure sentimenduetara gerturatzea. Eta bukatzeko bakarrik mezu bat bota nahi dut. Nori, mezua? Euskaldun zahar guztiei. Oso erraza da bizitzea herri euskaldun baten, baina egin behar dena da ezkerraldeko eta euskaldun berrien euskara errespetatzea. Hori izango baita euskararen etorkizuna. Bai, hoxe.